Markel naiz eta bera Pedro da, eta Bengoetxe institutuko laugarren mailako ikasleak gara, eta 35 kilo esperantza liburua hitz egingo dugu. Liburu hau Ana Gabalda idatzi zuen, eta bere protagonista Gregori da. Gregori ez zaio zer gustatzen eskolara joatea, eta beti dago bere gurasoekin boronketan, eta ulertzen dion bakarra bere aitona da. Baina egun batean Gregoriri eskolatik botatzen diote, eta bere aitona lehen aldiz haserretzen da. Eta gehiago jakin nahi baduzue, liburu hau eros dezakezue eta irakurri, eta espero dut zuen gustukoa izatea.